Etxe bildu gaur salatu nahi izan du bidegi soziedade publikoaren jarduna eta aurreko urtetan PNV-ren eskutik nagusiki izan duen ibilbidea. Askotan esaten da Gipuzkoarron onuraz egin direla obra publiko handiak herrialde honetan eta hortaz presumitu du urte luzetan PNV-ek. Hori izan da bere gestio eta bere gobernu jardunaren ikurra nolabait. Ikusten ari garena da izugarrizko zorpetzea utzi dela Gipuzkoan, 900 milioi eurokoa, eta horrek hipotekatu dula neurri handi batean, urrango gobernuak, EH Bildurenak, funtzio publikotik Gipuzkoari begira egin dezakeen inbertsioa. Zorpetze horrek neurtzen du, askotan gobernu jarduna, baina mugatzen du nabarmenki Gipuzkoak kontu publikoetatik egin ditzakeen inbertsioak, lana eta inkluso karreteren errepiden kudeaketa. Beraz, honen atzean irregulartasuna eta kontu ilunaz gainera dagoen arazoa haratago doa. Ez da lehengo kontua askotan sinestarazi nahi diguten bezala egunez egun, kontu publikoak zorpetze eta baldintzatzen duen kontua da. Azken finean, 900 milioi horietatik 60 inguru ordaindu behar du foru gobernuak urtero banketxei zor hori ordaindu izateko. Gu salatu nahi dugu, jarduno historiko horren atzean dagoena, salatu nahi dugun bideginen gestioan eta kudeaketan agertzen ari diren eskandalu eta irregulartasun guztia, eta dei egiten diogu PNV-ri azken finean bera izan da, bidegin historia 2011 arte kudeaketa osoaren arduraduna, dei egiten diogu PNV-ri azalpenak eman ditzan, kontu ilun eta irregulartasun horiei aurrean erantzunak eman ditzala, utzi zaiola bestaldea begiratzearen nahi, eta Gipuzkoar guztien hartu duen konpromisoa, hartu duen erantzunkizuna, erantzuteke dagola eta badela garaia. Kalamar tinta bota beharrean, bere ardurari eutxi, bere erantzunkizuna eutxi, eta erantzunak ematen hasteko.